heldu behar diogu jarraian, taldeka egindako lana nola joan den, ikusteko aukera dugu jarraian, bakoitzari galdetu ordez, iruditzen baldin bazaizue, hemen partekatuko dugu, labur bada ere, titularretan bakarrik geldituko gara, titular horiek gero ondoren garapena handia gainera badute, eta hain justu ere, garapen horrek forma hartuko du, laster batean, eskuliburu modukoa osatuko dugu jasotakoarekin eta bi egunek eman duten nolabaiteko pista hori biltzeko ere aukera emango diguna. Gidalerro izatea nahi dugu, erabilgarri izatea nahi dugu, eta horretarako, tarte horretan taldeka egin duzuen lana ezinbestekoa izango da. Eta lan horren berri, titular horiek jaso eta gauzak nola joan diren azaltzeko jarraian, Maite Zipitria eta Josean Amundarain etorriko dira. Maite Lasarte Horiako Euskera Zerbitzuko burua dela ondo dakizue, eta Josean Gipuzkoako Foru Aldunditik lagunduko dio. Guztia hortxe txukun-txukun azaltzen, zer eman duten talde horiek, zer bidali dizueten WhatsApp talde horretan, zer jaso duzuen, eta horren nolabaiteko laburpena egingo dugu, bizkarre baten nahi naiz, Aitor ere hementxeari da, txukun-txukun, ikus dezagun, hortxe, bai, ireki taldekoa, ja pertsonala ikusten dizugun, eta Pegasus beharrik ez daukagu zure berri izateko, telefonoa erakusten diguzun. Hortxe, bistan daukagunean, bistan badaukagu, buelta eta bizkarra oain zuei emango izuet, ez zaude konektatuta. Kasualidadea ere, oain arte funtzionatu du. Irekiko dut nahi baldin baduzu, o konektatu nire telefonora. Misterioa azken momentura arte ematen primeran moldatzen egea, Berehala sartuko da badakizue, funtzionatu behar duenean, ze kontatuko izuet, Murphy, nik esango nuke udal teknikari ere izan zala, Orain bai, badatoz danak, eta oraintxe ikusten horixe, orain ja, zuena guztia. Bueno, egun ondan hoi, azken txampan sartu gera da honeko, eta lehenik eskerrak eman dinamizatzaile lanetan ebile izaten guztioi, Eusko Jaurlaritzako HPS-ko teknikariei, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta Nafarroako teknikariei, Aldundietako teknikariei, Lasarte Horiako udaleko teknikariei eta Eluiarreko lankidei online saioak haiek bideratu baitituzte. 12 lantalde aritu zerate, 8 hemen bertan, kulturretxean bertan, eta beste 4 aritu dira online. Eta eskatu dizuegu, egin dezuen hausnarketa horretatikan izenburu bat nabarmentzeko. Eta hori ese konpartituko ditugu orain. Gazteen ahotsa eta eragile ezberdinen parte hartzea bermatuko duen itun soziala lortzea. Aukera berdintasuna bermatu eta habitat linguistikoa hobetzeko. Hoixe lehenengo taldearena. Hauek motxagoa egin dute. Zatoz aixialdi antolatzera, bai? Parte hartzera gonbidatzen dute mundu guztia. Eskolak bakarrik ezin diguela diogu, baina eskolaz kanpoko eremuak ba aldaki hori, galdera ona. Helburu estrategikoa izatea, inplikatutako eragile guztien artean ekosistema euskalduna sortzea. Batu, egin, eragin. Eragile guztiak sintonia berean jarri eta kirolari ekiteko garaia da. Hauek ere motxo ondo. D ereduko aixialdi hezitzailea antolatuko dugu. Arnasgune soziofuntzionalak identifikatu, babestu, elikatu
eta ikusgarri egin elkarlan berrasmatuan. Eragile guztien arteko lehentasuna adostua eta lan egiteko moduak aldatzea eskatzen du erronka estrategiko honek. Elkarrekin, gazteen ekosistema indartzeko partaide guztiok ahaldundu, erabilera handitzeko. Hurrengua, akordio sozio-politikoa hizkuntza ezagutzaren eta erabileraren gainean. Legeak, aurrekontuak, eskuhartzeak. Hau luze xoa. 16 urte bitartekoak entzunez, inguruko eragileak, irakasleak, hezitzaileak, kirolarloa, familia, sensibilizatu, antolatu, aktibatu eta baliabideak eskaini. Zertarako, euskararen babesgunea, Pablo Suberbiola, sortzeko eta eskaintza osoa euskaraz izateko. Bada garaia, hauxe azkenekoa, elkarlanean hildo eretik eta euskaraz aritzeko. Bueno, horiexek nabarmendu dituzuen izenburuak, iruditzen zait sintonia berean dijoa zela, dagoeneko izenburu horietan hainbat gako eta lanendo jasotzen dira. Badakit talde lanean askoz gauza gehiago aterako zen dituztela eta hori guztiak bilduko ditugu, jasoko ditugu, antolatuko ditugu eta izango duzue horren berri. Eta gerora ere badago asmoa. Bai, hori da. Orduan, antolaketa batzordearen izenean komentatu nahi dizuegu, egunotan izpide izan da, ezta, eskola orduz kanpoko jarduerak arautu ote daitezken, konbenio ote den arautzea, guk egina genion Ikasmira Institutuari horren gaineko txosten juridiko baten eskaera, gaur Iñaki Lasagabazterrek hemen aurkeztu behar zuena, txosten hori aurreratuta dago eta datozen astetan jarriko dugu, zintzilikatuko dugu web horrian. Hori batetik, gero bestetik, iazko bideari jarraituz, gidalerroen inguruan eskuliburu bat argitaratuko dugu eta baita ere zintzileketuko dugu udaltopen web horrian. Eskuliburu horretan jasoko ditugu egunetako eduki nagusiak, talde lanaren ondorio nagusiak eta baita ere Ikasmirak egindako txosten juridiko horren ondorio nagusiak. Eta azken hilabete hauetan asko hitz egin da hezkuntza hitzarmenari buruz, legebiltzarraren inguruan lortu den hitzarmen horri buruz, baino badakizue gero hezkuntza akordiori artikulatu batera eraman behar dela, lege batera eraman behar dela. Orduan, bi egunetako edukioekin txosten berezi bat prestatuko dugu, artikulatu horri begira proposamen zehatzak eginez eta Eusko Legebiltzarrera helaraziko dugu. Hiru produktu horiek, bai Ikasmiraren txostena, bai eskuliburu orokorra eta Eusko Legebiltzarrera begirako berariazko txostena datozen astetan egin eta kasu batzutan argitaratu eta beste kasu batean Legebiltzarrera bideratuko dugu. Hori da, eta besterik gabe eskerrak emandan hori zuen ekarpenagatik, da horren arte. Agur. Eskerrik asko zuei ere, eta honekin amaituko dugu aurtengo Udaltop edizio berezia. Bueno, aurreratu egin dira, eskerrak emanez, hasi dira, eta nik ere eskerrak eman nahi dizkiet, erakunde antolatzailei, Euskal Hirigune Elkargoa, Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Gobernua, Araba, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundia, eta Lasarte Oriako Udala. Hoiek erakunde antolatzaileak eta zuek parte hartzaileak, hemen zaudetenak, pantailaren bestaldean bi egun hauetan egontzaretenak, eta baita ere, ona iristeko ikusi ezten lan handia egin dutenak. Hezkuntza sarea aipatu behar dugu,
aurten bereiziki garrantzitsua izan delako, zuetako batzuk ere hemen izan zarete, baina lehenagotik, askoz lehenagotik, harreman bide emankorra izan da berritzegunekin eta bestelako hezkuntza eragileekin. Esan gabe doa, zerbait hola nabarmendu behar baldin bada, bi egun hauetan behin eta berriro entzun dugunetik, horixe dela. Denak txertatu egin behar dugula, hemen aipatu den bezala, norabide berean aurrera eginez, jarraitu ahal izateko identifikatu dira hemen gakoak, identifikatu dira gako horietara iristeko egin beharreko urratsak, eta baita ere zein garrantzitsua den, hau bezalako espazioetan norantza finkatzea eta gero hortan aurrera egiten jarraitzea. Udaltopen egiteko modua izaten da, elkarrekin egiten den hau, hemendik holtza honetatik pasa diren izlari guztiei ere eskerrak eman behar dizkiet, eta baita ikusi ez ditugun bestelago gonbidatuei ere, COVID-19ko birusari aipamen berezirik ez diot egingo, baina gonbidatua izan da konturatu ez pagara ere, ze hainbat eduki oztu dizkigu, ez da? Ona etortzerik izan ez duten horiek ere, gutxienez osatu ditezela bizkor, eta nere ordez, eta grazia askoz gehiagorekin hemen egon beharko luketen Idoia eta Mirariri, berriro esango diegu gonbidatuta daudela, eta uste hau kontatu dezakedala, ez da, Aitor? 2020 urtean hemen egotekoak ziren. Hitza eman da zuten, ona etorriko zirela, eta dakizuen bezala ezin izan genuen orduan egin, beraz, 2-3 urte ondorengo gonbidapena berriro luzatuko dugu, eta ia datorren urtean zorterik dugun. Bestelako oharrak, datorren astean jasoko duzuela hemen egon zarena ziurtatzen duen ziurtagiria, gogo betetze inkesta ere jasoko duzuela, ondo egindakoak ondo egiten saietuko gara, datorren urtean ere, eta gaizki egin ditugunak esaten baizki gutzuen, seguru horiek ere zuzendu egingo ditugula. Edukiak ere webgunean izango dituzue, hemen izan diren hitzaldiak, dokumentuak eta enparauak, hori ere, denbora pixka bat behar dugu, lasai egon zaitezek, gaur gauean lan egingo dugu, eta berehalakoan hortxe izango dira, urduri jarri dira lankideak. Zezuek ez dituzue lankideak ikusten, hor egoten dira, noizean behin etortzen dira ona kableak ez duelako funtzionatzen ez da Aitor, edo horratzean egoten dira, galderak bidaltzen, eta aipamen berezia egin behartzaile, ze ez da bat ere lana erraza, oso atsegina, baina bat ere lan erraza ez da izaten, eta batzuetan, are zailago. Erronka zenbat eta handiagoa, lan eta handiagoa ere bai, eta aurten etxea berreskuratu dugu, lasarte horian hemen etxean bezala sentitzen garelako, formato berrietara ere egin dugu jauzia, streamingen bitartez hor egontzarete, eta honek guztiak lan bat eskatzen du, eza? Eta lan hori zein ondo egiten duten, uste dut azpimarratu egin behar dela, ze benetan itzela izaten da. Ez dituzu ikusten, baina seguru nabaritzen duzuela hor daudela. Beraz, txalo handi bat mesedez, antolamendu batzordearentzat eta lantalde teknikoarentzat. Zorionak, kriston lana egin duzuelako. Eta graziari batere gabe, baina nik ere bukatu nahi dut, zuei eskerrak emanez. Beti, ateratzen naiz, burua hola bor, gauza interesanteak esaten dituzue, eta hor gelditzen dira beti fondoa, ez da? Halako batean berreskuratu egiten dituzu, eta zurera itzultzen dira. Dana izan dozo interesgarria, baina irudi batekin joango naiz ni, eta partekatu nahi dut zuekin, atzoko irudiarekin. Zubi bat ikusten zan, gogoratzen duzu ez da? Abe batzuk hortzeu dela, esan ziguten, eta abe horietan indarra egin beharra dagoela azpimarratu egiten zen. Zubi horren amaiera aldean, deigarri egin zitzaidan alako laino moduko bat ikusten zen, helburu argia ere etzala iradokitzen zuena. Esango nuke, lanbro horren bestaldean, helburua zein den oso argi daukazuela buruan. Horretara joaten jarraitzen animatu nahi zaituztet. Eta zutabe horien lurrean, azpian, oinarriarena egiten duena, zutabea baino are oinarriago den hori, zuen lana dagoela azpimarratuz agurre esan nahi dizuet. Ze
demostratu egin didazue urtez urte, eta seguru nago zubiak ondo eutxiko diola, egin nahi duzuen, egiten ari zareten, eta horregatik izugarri eskertzen dizuegun lanari, beraz, zorionak zuei, eta mila esker, beste urte bete zuekin egoteko aukerarengatik. Urrun arte. Eskerrik asko.